Nire izena Liana da, 6 urte ditut, eta Hondartzelaien bizi naiz. Zuberoa kalean bizi naiz Iraitz izena eta 6 urte ditut. Nik Itziarri izena da eta Urdanetan bizi naiz eta 8 urte ditut. Ni Eki izena Araba kalean bizi naiz eta 8 urte dazkat. Aurruin auzoan bizi naiz eta 8 urte dazkat. Zigordia kalean bizi naiz, 8 urte dazkat eta Nuk izena ez. Hondartza. Piztina. Hondartzan asko gustatzen zait uretan ibiltzea, eta nire izpakin uretan jolastea. Igoria asko gustatzen zaitelako eta ikasi nahi delako. Nahi piztina. Nahi bai. Zeba piztinan ez daude olatuak eta aldezu errezoin igerita. Neria piztina. Neria ere bai. Nahi asko gustatzen zait igeritea. Bai, nire bai asko gustatzen zait piztina bainatzen atea. Malekoia. Itxasmendiko pista. Niretzat golfa eta gero moia. Nahi itxaslor. No tengo ni idea. Joandik anetzan ningo, herria. Alde zaharra bakarrikan egon gozala. Gauza garraiatu hiriakin. Kotxe gabe, erloju gabe. Kotxe gabe, motorrik gabe. Urare oso gutxi zeon. Katxe gabe. Etxiga zarzarrak. Eta errepideak ebai enzea. Zuluak. Ja, zuluak inta. Bueno, ibiltzeko tokia zuluak inta. Ez. Gustatzen zait. Ez. Bai, Ikusten antzuten. nire ustez etxian. Bai, gurasoekin. Igual paper bat jartzen ziotin gehiketak. Ama eta aitak erakutsita. Ja. Papel batian engeiketa eta hola jarri. Auskalo. Ez dakit. Zorrez. Ez ginen existitzen. Ez existitu. Ez dakit oso modernoa. Jo, oso. Igual zelai gehiokin da paratu berria dalako gozakin da. Etorkizunen azaltzea, kotxiak egalariak, eta edifizio bastante arraruak, eta makina bat gauzak errexak dituenak. Que igual dago, labia olatik igo bezala engantzata dela kotxiak. Jartziz igual noa zoazen da, horrea jotea, hola karrietatik gan. Zoizeretzeza eta hortea jotezea. Kotxe askarrakin, modorrakoain baino asko askarragoak, etxeak askoz modelo gehiokin. Modernoa.
Kotxe egalaria eta hola nahi zinen tokira egan jutea eta etxiak askoz modernuo, kristalezkoak. Eta hola brillantia eta diamantiak ininda eta ospetsuana bezala. Lana ukitu. Hila egongo gea. Nik ez. Nik bai. Ni bai, baina ez dian neriak. Ni bai. Nik ere bai. Bideoak eta adibidez forma bat, papel txuri bat hartzet eta gero jartzet forma bat, marrazki bat hor kopia egitet. Lanak iteko eta margotzeko eta jolasteko. Eta bai informatikan dazkau ordenagailuak eta hor lanak eta bukatzetugunean jokuak eta iteitugu. Ni jolasteko. Nik ere jolasteko eta beste batzutan bideoklipak entzuteko eta batzutan informazioa teatzeko. Nik bai informazioa teatzeko ere bai. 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 Ez da ideaike. Internet da, Facebookian nahi bat dezu zertu internet behar dezu. Eta ez bari madakazu internet ez dizutzuko sartzen. Da, gauza bat ordenagailuan bezala dola. Da, robot bat bezala. Da, jartzen gauza batzuk, nesuna adibidez, igual, tortuko eta horko datuak atatzen eskizu. Ordenadoreko programa bat eta handikan asko altza entretenio gauzetatik informazioa atea, irakurri. Nahi badezu bideo bat edo jarri hor jartzezuta bai, gauza bat ez balin badakizu hor jartzezu eta esan iteizu nola egin. Nik bai. Nik bai. Polita dalako eta nire muntia guztuta nago. Bai, nire bai oituta nago eta asko gustatzen hemen egotia. Nik bai. Ez. Polita da, baina beste hiriak eta bai ezagutu nahi ditut.